Erregina, zein da sagarrik ederrena? Galdetu zion herriak erreginari. Eta erreginak erantzun. Ederrena? Edo azkarrena? Azkarrena? Bai. Apel da sagarrik azkarrena? Apel. Apel! Noski, Apel da sagarrik azkarrena. Nola izan dezakete ordenadorek sagarri izena? Alan Turinen omenez. Alan Turing, matematikaria. Informatikarik ez zegoenean, konputadorak sortu zituen. Nazien kodigo sekretua destifatzea lortu zuen. Bai, bidezmena lortu zuen. Baina baita zigorra ere. Zergatik, homosexuala zelako. Pozoitutako zagarra janda izen. Gauero, zagar bat hartzen zuen, eta txustada usten zuen gauero, mesanotxeak. Lagunek bazekiten, Edurne Zurinen pelikula gustoko zuela, eta horregatik egin zuten lotura. Turinek pozoitutako zagarra jandu, Edurnek Zuri bezala. Baina nor pozoitutakoa horrea. Galdetzen dute orain lagunak. Berak Turinek, ala zagar uste motzen zuten ere.
Lurak deitzen dielako, tira egiten dielako. Zergatik? Newton, noski. Gravitatearen legea. Ondorio horretara iritsi zen Isaac Newton, zagar ondoaren azpian lotan zegoenean. Zagar batek buruan jo zuen. Buruan jo. Eta, a ber, non jotzen dut non? Zagarrak jotzen ditugu, edo bera jotzen ditu, edo jotzen ditu, nola da? Nola da? Baiak eta ikian. Pak. Urre kolorea, fruta usaina, lore usaina, grazia,